banaketak izan leikez. Bai. Sasoi honetan? Bai, nik uste dut gauze bi gertatu dire eta biak aldi berian, ez da? Batez be konfinamentutik ona eta konfinamentuan izan zanien gogorrenien. Hasieran talka asko egoten zan, bikotekiden artien, eta beste bikote sistema batzuten justo lortu zeuriena zan oreka bat mantentzia, areagotu zan euron mamie eta sendotasune euron arteko harremanean. Familian begire baldin badaukien, gauze bera, bai talkak nik uste dut areagotu izan direla momentu honetan, eta harreman batzuetan, nonik arren igual, ez eguan igual oso argi norantz jo edo zelan egin, nik uste dut kasu askotan higadura bat egon dela hor, inok ezin zauen egin askotan ez gure dugune, bai behar dugune, gure arnazgunea, gure lekuek, gure lana, geure buruarekin, agurtzan ez egorra izan da, geure burue 24 orduz aguantatu behar, beste batekin etxien egonda, claro, eta, etxe handiago baten, edo espazio gehiagorekin, bakoitzak bere espazioak izateko, baina espazio barik eta bar... Oso gatza. Eta orduen, kasu batzuetan horrek egin duena da, areagotu egoan zeuseria, eta beste batzuetan, orduen hasi igual konturatuten, ze gatza etzen jaken hainbat gauze. Orduen, nik uste dut, danadalakoetan, bai emon deuela aukera bat, beste erabaten egiteko gauzek, eta bai gure behar izanei beste leku batetik begiratuteko, eta harremana bera behar deuela hortu baten moduen ere itie eta jagotie eta barrekoak. Bai honetan, lehen moduan, bai igual oin gehiago, bai banaketa asko emon direla, eta nik uste dut askotan pasetainako guri, edo komunikabidetan, bai konsultan ez da, begiratu igual etxen dutzegula igual gehiago, edo atentzino gehiago gaz, bi badauz ez banaketa horretan, eta batak aukeratzen badau banatzea, aukera hori ez dauenari hartu kasu gehiago eten jako, normalean. Bizitzan, kuadrian, hanbaldekutan. Eta hori holan izan behar da. Nik uste dut behar duela, edo behar dugula babes bat, eta behar dugula lanketa bat, bebai. Eta gero beste alde batetik, erabakia hartu dauena, edo aurrera pauso hori emon duenari, bebai kalean eta hainbalekutan, hain begionez ez jako... Agurtzan, ez garrantzitsu esaten zailtzena, baten bat, momentu baten egoera honetan dauena, pentsatzen da bilena. Azkanien sozialki, bikotea izan da, bikotea, irautea, betiko hori, azkanien ametsa pelikuletako hori dalako, ez da, betiko batera egotie. Eta ematen du espazauz, hor zehozek utxe egiten dauela, frakaso bat dauela, eta bar, eta bar. Ze gogorra erabakia hartzen duenak, ze gogorra besti, klaro, baina badatortzu kanpotik, eta bik batek ezpadauna, ez dago zer eginik. Baina ze garrantzitsu esaten zailtzena, banaketa bat beti traumatiko, alde danantzat. Bai, alde danantzat, eta kontu hartu bari gaurkoan, umeak baldin bada, hori da, beste histori beta, ez da? Guraso duen banatu itzen zela bait. Bai, bikote sistema bera, nik uste dut oso zaila dela. Pentsetan dugu jendeek abadatzen dela, holan katzetan deuelako, ez da. Nik ikusten dute zen gehienak 10 urte daroiez, edo 20 urte, edo gehiago. Orduen, gehienetan ez da izaten gure hot eta gaur pasaiaten gauze bat izan da. Zergaitik banatu, aholku profesionala, zergaitik banatu, edo zergaitik iraun. Askotan esaten da nien, ze ausarta banatu da, edo, claro, ez ausarte esan behar da, errezagoa da iruditzen zait, venga, pasako da. Zein da aholku profesionala, bakoitzak badaki? Profesionala da bietan, askotan pentsetan dugu zuk esan duzula, ez da, irautea dela kontue. Norberak ja ikusten dauenean, ezin dauela gehiago, nik uste dut, bai hori esaten dugu erraz, eta gero ez da hain erraza izaten asuntoa. Gure badot jarraitu edo
ikusten badot aukera badagoela, nik badeko dalako noni ikarren zer emon, zer hartun, maite dodalakon pertsona hori bikotekide moduan, ez lagun baten moduan, edo eta indarra badekot, pues igual da momentu bet, biok be, ze biok aiege gara ona, gai begiratzeko zer dauen hor, eta igual behar dugu laguntza profesionala, aukera bat emoteko horreri. Egia esan, nik ez badot ikusten, hor dekotenik ezer emoteko ja, edo ez nau maite minduta, ez maite minduta pelikula moduen, bai maitasun hori deko dana edo sentiduten dana, ze askotan, 20 urte ostean maite dozu pertsona hori, bai zuretzako igual ez da neiko jarraitzeko, ez da betetzen harreman honek, edo geuse asko gaitik. Lehentasunak aldatu dira, bizitza aldatu da. Azkenien errezen adalako, dakozunien arrazoi bat. Hori da. Bueno, bazarrotu gara, edo ez dakizen jengaz ibilizaran, edo eta bar. Baina ez dauenin errazoirik, oso gogorra dan hau dana? Oso gogorra da. Nik uste dut oso gogorra dela, pausu hori moten duenentzako, eta baita be bestearentzako, ez da? Ze batzutan, bada oso harreman eskazadeko, guesteko, beti bronkaka. Ikusten dugu igadura hori aspaldite datorrela eta bion nekatuta gauzela, edo beste pertsona batzuk agertu direla, edo beste proiektu bat nire bizitzan, eta horreri gure dotzete eskaini nire denpori gauza asko dire, badekogu non ipini errua, edo non atakea egin, ez da hor, da, edo bai, ez da nien hori, oso gatsa da. Eta gainera bilatzen dugu beste guzti hori. Ez da nien bebai, ez da? Eta hor, galdu egiten gara, ze igual ez da hor, asuntoa. Bai igual geroa gertatu lehi, ametik edo zer, bai askotan igardura hori edo distantzimendu hori edo dana dalakoa aspalditik dator. Eta askotan bikotekideok ez dakigu hori kudeatzen, askotan ez dakigu zer pasatzen jakun be, ez dugu ikusi nahi, ez dugu presiona nahi, ez dugu ikusten zer engenkeen guk, zer gabizen eitzen edo zer ez gabizen eitzen, hor da olako azpiko komunikazio bat, oso gatsa dala agerian ipintie. Eta horregatzi da hain gatsa. Min ematen duelako? Oso min handia. Mai gainean jartzea gaia. Bai. Klaro, mingarria da. Oso. Maitasuna dau eta ez un minik egin nahi inori. Hori da. Eta nik uste dut, hori beste alor batzuetan gertatu jatzku gure bizitzen, bata ez dut zegu gure emon minik besteari, bai egiten dugunagaz, egingo dut zegu mine. Naiz eta guk ez gure hori, min hori, ez da mintzeko beste pertsona hori, bai mina sortuko dau. Igual, sufrimendua ekiditu edo saiestu geinke bion artean segun zelan egiten diren gauzek. Bai, mina egongo da beste bikotekidiren aldetik, nire aldetik, bion artetik, egongo da. Mina emongo dugu gure barik igual gurasoei, eta itxegin arrebai, familia badeko zer izanik ez, mina egongo da. Orduen, mina hori, ezin dugu nik askotan ikusi dut hori, ez da? Ez dut esaten, edo ez dut egingo, edo ez dut ikusiko, pertsona hori, edo ez dut esango ziet segatik, edo ezin dut esan zek mintuten nauen, ze orduen min gehiago emongo dotzet, eta arrudun sentitzen naz. Eske, mina, bagabiz egiten mina. Orduen zaila da hori zaiestea. Bai, arraro egonda, hor, egonda eta ez egonda mine ematen duzulako, ez errazan baripe bai. Hori da. Honari ze pasatzen datzo, hor dauela. Hor dauela. Claro, ikusten dalako. Ikusten da. Zer egin, banaketa banatzea erabaki dauen baten batek, zeintzuk dira pausuak, suposatzen dudalako hor, baten bat laguntzasketa datorrenien, prestatuta egon behar zara, behitu onerako, maite mintzen zara nien, txorizek eukitzeko buruen eta tximeletak tripen, horretako danok jolasten dugu, baina, suposatzen dut banaketa baten, eta kote luzietan eta horregon behar dela, dolu bat, pazientzia bat izan behar dela, zeintzuk dira pausuak. Eta bebai, ni pentsetan dut, oreka bat bilatu min horretan. Horda, ez saiatu larrarin pasetie min hori. Askotan gure dugu, ja pasetie, edo talagunek bebai, nik garren zauzolan. Edo, ez da horren besterako. Edo paseko jatzu, ondo gongo zara, edo alkartuko zarie, tranquil.
Ez. Izorratuten hau, minedekot, zu bazara erabaki hartuko dauena, nik uste dut importante da alik eta harinen konpartidutea hori, zure bikotekidegaz, batzutan ezin izango duzu esan zergaitu guztia, zupestak izuzela konzeintzu diren, eta argi eukin mina, berak galdetuten dutzunean segatik, alik eta zintzoena izen, gauze bat da zintzoa izatea, eta beste bat da harakiri bat egitea hor. Ez da gauze bera. Eta orduen bai zintzotasunez, hau da, zelan sentitzen zaren zu. Zer nik uste dut hori, importantie da, gure bikotekiderentzako jakitea zelan gagozen. Lagunak izan gara, egon gara ondo denpora askoan, gure gora berakaz, konpartidu dugu asko, eta gureo konpartidu bebai. Haustura hau, ze ezin dotzet itxi maitatzen egun batetik bestera banandu nazelako. Eta segurantzien banaketa hori bultzatzen dauena pez. Eta argi eukin segurantzien bion artean ailega gara ona, naiz eta norberak beste bide batetik hartun dau, edo beste modu baten bizi izan dauen.